Ongi etorri guztioi eta eskerrik asko gure artean izateagatik. Kontaiguzue zertan ari zarete, zahartzearekin lotutako ze proiektutan ari zarete, Jara? Bueno, ni Inmakuladatik nator, eta gu, bueno, kontatzea, lehen urtean egin genuen proiektu bat, izan zela belaunaldi ezberdinetako proiektu bat, egin genuela Santiago egoitzakin eta Zabalketakin, eta izan zen proiektua, bueno, helburua izan zen, elkar ezagutzea, eta beraien bizitza historiak sortzea, argazki konparaketa bat itea, eta hortako egin genuen, gaur egungo Peruko bizitzak eta lehen hemengo bizitzak konparatu, eta hola sortu genituen, beraien bizitza historiak, elkarrizketa ezberdinak egin genituen, gure eskolan bildu ginen, beste egun batzutan beraien zahar egoitzan bildu ginen, eta elkarrizketan bidez, sortu genituen beraien bizitzako historiak, eta gero egin genituen beraien, idatziz jaso, eta bakoitzari beraientzat koaderno bat sortu. Eta horixe izan zen, gure proiektua. Azkenean intergenerazionala eta, elkar ezagutza eta konparazioak. Beste proiektu bat, mesedez. Nire kasuan, ni Deustun nabil gizarte langilea naiz, eta ari gara ikertzen, nola, komunitateak pertsona nagusien zaintzan izan dezakeen paperaren inguruan. Eta zentzu horretan, landu dugu proiektu bat, Donostin, Egiako auzoan, Donostiko udalarekin batera, edo Donostiko udalak, abiatuta, non, lagunkoia estrategiaren barnean, prestatu genuen proiektu bat, ikertzeko, esan bezala, sare edo auzoko erlazio horiek, auzokideen arteko erlazioek, pertsona nagusi hauen zaintzan izan dezaketen paperaren inguruan hausnarketa abiatzeko. Eta zuk komentatu duzun moduan ere perspektiba intergenerazional batetik landu izan nahi genuen, eta nik uste dut izan dituen, emaitzak, oraindik ere ikusteke daude, baina momentuan, esango genuke izan direla nahiko onak eta badaude, ikasketa asko ateratzeko hortik, eta espero dugu, ireki den bide hori, jarraitzeko aukera izatea. Oso ondo. Eta Mondragonen? Bale, hori, bueno, ni nator Mondragoneko unibertsitatetik, eta, bueno, ikusten da, gabizela, bueno, danok igual bide beretik, ez? Nire proiektu be bai belaunaldien artekoa da, eta, bueno, orain dela urte bete terdi, gitxi gora bera, hasi egin zan, ikusten jende zaharra edo jende nagusia, zer erronka dekozan, ez? Eta horiek ez egin duen, jende asko bizi dela bakarrik, eta, bueno, eta etxe handietan, leku asko, dekiela, eta, bueno, beste alde batetik ikusi dugu zelan be bai jende gaztea, askotan joan behar dela beste, hiri batzuetara ikastera, eta, ez tekie ekonomia nahikoa, dagoen alkilerra pagetako, ez? Eta orduen, erronka horri biek ikusite, guk dekogun proiektue, da bi pertsona hauek batera bizitzen ipintea, ez? Atzenean, bai laguntzeko, bai konpainia egiteko eta bai beren artean ikasteko, pertsona gazte hau sartzen dugu, bueno, pertsona nagusi, barkatu, pertsona nagusi bategaz bizitzen. Eskerrik asko. Bai, ni Euskal Herriko Unibertsitatetik nator, zehazki fisiologia sailetik, eta, jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzietan lizentziatua naiz, eta ondoren ikerketa biomedikoan masterra egin nuen, eta orain tesia burutzen ari naiz. Zehazki, ariketa fisikoaren onurak edo eragina aztertzen hirugarren adineko egoitzetan bizi diren pertsonetan. Ikerketa proiektu hau Aging On taldearen ikerketa, proiektu bat da, eta ikerketa taldearen, barnean dago, eta bertan ikusi ahal izan dugu alde batetik, azpimarratzekoa iruditu zitzaiguna, egoitzetan bizi diren pertsonen indar gehiago eta jarduera fisiko gehiago burutzen zutenek bizi kalitate eta orokorrean afektibitate egoera hobea dutela eta funtzio kognitibo hobea dutela baita ere, ez? Hortaz gain, norbanakoan oinarritutako eta intentsitate moderatuan, buruturiko ariketa fisikoko programa bat burutu dugu, eta horretarako 10 egoitza ezberdinetara, joan ginen, denak Gipuzkoan. Horietatik, 112 parte hartzaile izan genituen, eta bi taldetan banatu genituen. Alde batetik talde kontrola, eta beste aldetik talde esperimentala. Talde kontrolean, beraiek, parte hartzaileak, egoitza bakoitzeko ohiko jarduera programa jarraitu zuten. Eta talde esperimentalean, ohiko jarduera programa jarraitzeaz gain, gurekin norbanakoan oinarritutako eta intentsitate moderatuan buruturiko ariketa fisikoko programa bat jarraitu zuten. Astean burutu zituzten bi saio, 45, 60 minutukoak, eta horrez gain, ibiltzeko gomendioak jaso zituzten baita ere. Eta 6 hilabeteren ondoren oso azpimarragarria iruditu zitzaigun aipatzea egoera fisikoan, funtzio kognitiboan eta afektibitate egoeran, hobekuntza nabarmenak behatu genituela, ez? Baina aldiz, talde kontrolean, denetan, bai egoera fisikoan, funtzio kognitiboan eta afektibitate egoeran, galera edo jaitsiera nabarmena behatu genuela, ez, aldi berean. Eta horrez gain, talde esperimentalak erorketak jaitsi egin zituen, eta talde kontrolak asko igo zituen 6 hilabeteren ondoren. Beraz, gure ustez iruditzen zaigu emaitzak oso adierazgarriak direla eta oso argiak direla, eta Adinberrik diruz lagunduko digun, datorren urteko proiektu horretan, guk espero dugu hau lehen pausoa izatea eta horrelako programak, egoitza guztietan martxan jartzearen erabakia hartzea. Eskerrik asko. ¿Y cuál es vuestro proyecto en Tecnun? Bueno, yo vengo de Tecnun, allí estudié ingeniería biomédica y actualmente estoy realizando mi trabajo de fin de máster allí. En concreto estoy en colaboración con una empresa de Urretxu llamada Gogoa, que se dedica a la comercialización y fabricación de exoesqueletos robóticos. Los exoesqueletos son unos armazones que se pone un usuario alrededor de las piernas para ayudar a la marcha, a la ambulación. Entonces, yo he estado concretamente ahora trabajando en un proyecto junto con la Fundación Matia, en la que teníamos distintos usuarios que tenían, diferentes patologías a la hora de caminar, y el proyecto consistía en 3 sesiones a la semana de emplear el exoesqueleto, una hora, hora y 20 cada una, y tener datos objetivos científicos de ver cómo van cambiando el patrón de ambulación, porque son personas que, igual padecen enfermedades como un ictus o algún tipo de hemiparálisis o parálisis, que a lo largo del tiempo, crean ellos mismos un patrón acorde a su estado, ¿no? Entonces, el objetivo del proyecto era recabar datos para ver cómo ese patrón va cambiando hasta un patrón de marcha que podríamos considerar corriente, ¿no? Natural. Y bueno, la verdad es que estuvimos un mes entero, tres sesiones a la semana, y los pacientes, los usuarios estaban muy contentos y se notaba mucha mejora, porque lo importante es no solo que la persona que está al cuidado, pues el médico, el fisioterapeuta, o, pues, te diga que van mejorando, sino que tengas un dato científico, ¿no? Una cosa objetiva en la que te puedas basar para comprobar que eso va más, va mejor. Eskerrik asko, Nacho. Eta Unai, zein da zuen proiektua? Kaixo, egun on. Ni EASOtikan nator eta Jararen iguala ikasi nuen duela 2 urte, eta gu ETHAZI metodo barrua murgilduta ginen, ikaskuntza metodo hortan, etekin handiko zikloa, eta horren barruan, erronken bidez ikasi genuen, ikaskuntza metodo tradizionalak alde batera utzi, eta dana praktika eta proiektuen bidez garatu genuen. Adibidez bat azalduko dizuet, Jobsa duina izan zala, egun batez, egoitza batera joan ginen, eta hango langile baten itzala izan ginen, jardunaldi oso batean, eta gero hor ikusitakoa gure ikasgelan plasmatu egin genuen, irudikatu egin genuen, gosariak eman genituen beste ikasleei, bazkal ordua prestatu, higieneak, konstante bitalak, egoitza batean egiten diren jarduera guztiak gurean plasmatu genituen zer, benetako lana zer den jakiteko. Gero praktikaldian, praktika horiek hobeto ikusteko eta zer diren benetan jakiteko. Hori izan da adibide bat. Eskerrik asko, Iñaki. Tú nos vas a hablar del proyecto Lotzen. Sí, bueno, buenos días. Yo trabajo en la residencia Caserta Arran de Irún y colaboro también con Naubisa Fundazioa. Una de las líneas que tiene Hau Fundazioa es la creación o la puesta en marcha de un foro intergeneracional para intentar poner el foco, pues, un poco en las dificultades que hay entre los jóvenes, en la situación actual de los jóvenes y de las personas mayores y en las dificultades que se nos avecinan. Una de las líneas de trabajo que seguimos es el proyecto Lotzen Saria, que trata de premiar al mejor proyecto intergeneracional en materia de cuidados. Se trata de que grupos de jóvenes que se están formando en las diferentes formaciones de atención sociosanitaria propongan proyectos que impulsen la mejora de la calidad de vida de las personas que necesitan cuidados. Y se están generando las bases, se está diseñando ahora lo que sería todo el premio, que está previsto lanzarlo ahora a primeros de 2019 y que tenga una duración de unos 5 meses. Eta, bueno, galdera hau ja guztientzat da, ze hemen, nahiko genuke solasalditxo bat izatea zuen artean. Zergatik sartu zarete alor honetan, ze ez da ohikoena zuen adineko pertsonentzat? Gure bozue, hasiko naz ni. Ni ez naz bakarrik, proiektu honetan, ez nau bakarrik, nau beste bi personakaz. Eta, bueno, gauza da, hori, orain dela urte terdi hasi ginen hitz egiten, eta, gure kasuan, gure familiarekiko edo pertsona nagusiekiko, harreman oso ona edo oso estua izan dugu. Nire lankidearen kasuan bera egon zan bere amamagaz bizitzen 2 urte terdi, da orduen, hor sortu zen konexioan eta horri ikisi zuen guztia, ez markatu zion, ez? Eta nire kasuan, ere nik, inoiz ez dut jakin igual nire bizitzan zer egin nahi nuen, baina bai igual, pertsonei laguntzea, ez? Esan nire korea, ez? Eta orduen, hortik ikusten, hasi ginen, jende nagusie dekola papel oso garrantzitsua gure gizartean eta ez gabizela emoten, dekien garrantzitsua, eta horregaitik hasi ginen mundu honetan ikertzen eta ikusi arte, hori ze erronka dauden eta erronkei ze gure proiektuaren bidez, ze erantzun eman ahal diegun. Apur bat. Bai, nere kasuan guztiz, kasualitatea izan zen, egia esan, nik kirol arlotik nator, eta gehien bat, orduan, orain dela 4 urte, Age zan, taldean, ikerketa taldean, gehien bat kirol arloko ikerketak burutzen zituzten, eta ni gustora sartu nintzen, baina ikerketa biomedikoa masterra egin nahi izan nuen, pixka bat, osasun arloko, ikerketa bat burutu ahal izateko. Eta horrela izan zen, behin Jonek, esan zidanean, egun batean esan ziten, Donostia aldean, Gipuzkoa aldean ikerketa talde bat sortzen ari da, bai arlo teknologikoa, soziala eta osasun arloko, ikerketa talde bat, eta indarra hartzen ari da, eta guri proposatu ziguten baita ere, kontsortzio edo talde horretan, parte hartzeko aukera eman ziguten, ez? Eta nik tesiko gaia aukeratu behar nuen, hortikan abiatu ginen, eta pixkanaka, pixkanaka, aurrera pauso handiak eman ditugu alde horretatik, eta nik uste dut, oso oso gustora gaudela hartutako erabakiarekin. Eta zu, Jara, adibidez, zergatik sartu zinen honetan? Nik gehien bat, beti argi izan dut, ez dakit, pertsonekin, lan egitea, eta nik uste, asko lagundu dugula, gure zikloak baita, erronka bidez nola izan dugun, beti egin dugu arlo teorikoa praktikan jarri zuzenean, eta hor, jun ikusten, errealitatea zein denez, eta ja behin praktika burutu nitunean baita ja ikusi nuen, berdin hau ze arlotan baino pertsonekin behintzat lan egin nahi dutela. Pertsona erdian, beraz. Bai. Bai, noski. Yo en mi caso lo hago desde una perspectiva comunitaria, desde la creencia de que la comunidad, de que las relaciones primarias o intermedias pueden tener un potencial muy grande en la mejora de la calidad de vida de las personas mayores, pero también del conjunto del barrio, ¿no? Porque si en definitiva trabajamos en construir entornos más amigables, en los que las personas, seamos conscientes de nuestra situación de fragilidad o de interdependencia, cuidemos más no solo del otro, del que más lo necesita o de una persona mayor, sino también de nosotros mismos, ¿no? Entonces, desde esa perspectiva del potencial comunitario es desde donde yo, o desde donde, desde la universidad y desde como he comentado también el Ayuntamiento de Donosti, pues, se aborda esta temática del envejecimiento de las personas mayores. Bai, pertsona nagusiak azkenean altxor bat direlako, ez? Eta bueno, azken aldian batez be potentziatu egin da gazteria eta ez gara agian hain kontziente, ez? Pertsona nagusiak diren altxor horretaz, Unai. Nik Jarak esan duen berdina esango dut, erdigunea da pertsona, gure alderdia zaintza da, eta pertsona horiekiko laguntza ematea edo behar duten hori eskaintzea izango litzake nire ideia nagusia, eta horregatikan aukeratu nuen ikasketa hauek burutzea, batez ere pertsonengan sinisten detelako eta pertsonak direla gure zentroa edo gure erdigunea. Nacho, estamos hablando del tesoro, ¿no?, que son las personas mayores. Bueno, en vuestro caso también vuestro proyecto se puede aplicar a cualquier persona, aunque ahora estamos hablando más de las personas, bueno, de las personas, básicamente. Sí, la verdad es que se puede aplicar a mucha gente. En mi caso, mi proyecto no está necesariamente enfocado hacia personas de edad, sino que se puede emplear para jóvenes, de hecho ahora estamos mirando un proyecto con niños también. O sea, nuestro proyecto es muy amplio, entonces es un reto muy bonito que, bueno, estamos llevando a cabo con ganas y la verdad es que la cara de satisfacción que recibimos y las ganas de seguir son un punto muy positivo. O sea, yo cuando terminaron las pruebas en la Fundación Matia, me comentaron que muchos de los que estuvieron haciendo las sesiones de rehabilitación con el exoesqueleto querían seguir, porque les había parecido que era maravilloso. Entonces, pues, yo creo que eso es lo más importante que nos llevamos, ¿no? O sea, está muy bien que el robot vaya muy bien, que realmente se rehabiliten, pero lo importante es que la gente esté contenta, ¿no? Que los pacientes estén contentos y que disfruten y que quieran seguir. Entonces, eso claro, es que ya con ver la respuesta, ¿no?, la cara de la gente... Claro. Bueno, al principio igual sí que les cuesta un poco, porque es una cosa a la que no están acostumbrados, ¿no? Tú tienes tu forma de andar acostumbrada desde hace igual años, pero luego pues, al principio están como sorprendidos, ¿no? Pero luego le van cogiendo el tranquillo y dicen que es maravilloso, que es un avance buenísimo. Y eso es lo que más nos motiva. ¿Y a vosotros, Iñaki? Bueno, pues yo personalmente supongo que como todos los que estamos aquí, nadie se dedica a esto si no tiene una voluntad de ayuda o de hacer algo por los demás, sea desde, pues no lo sé, desde el campo de la investigación como Aritz, o desde el ámbito más comunitario, o desde una atención más directa. Entonces, a mí lo que me motivó a trabajar fue eso. Yo estudié psicología y durante la carrera, pues a medida que iba recibiendo clases relacionadas con el ámbito de la tercera edad, pues bueno, me fue interesando. Sí que es verdad que también es cierto que es un ámbito que cada vez va a tener más demanda de trabajo, porque la pirámide poblacional se está invirtiendo y bueno, pues yo creo que fue básicamente eso, pero bueno, todo desde una voluntad de ayuda. Bueno, orain zuk egindako ikasketak aipatu dituzu, esperimentatzen ari zaretenez, ez dakite ikasitakoarekin lotura daukan orain egiten ari zaretena edo zuen esperimentazioak? Jara. Bai, osea, bueno, guk egin genuen proiektua zehazki gaina gure erronka bat izan zen, osea, ikasgai, osea, eskolako ikasgai bat eta orain ikasten ari nazenakin baita, osea, zerikusi zuzena dauka. Bai, nire kasuan guztiz, ezta, ni gizarte langilea naizenez, guztiz, baina bueno, egia da, zuk teorian ikusten duzunatik gero teoria hori praktikara eramaten duzunean, aurkitzen dituzula, zailtasun batzuk, ez? Komunitatearen kasuan izan daiteke, konturatzen zarala, komunitatea ez dala guztiontzako aukera agian, komunitateak dakarrelako parte hartze bat, orduan pertsona guztiek edo pertsona orok ez dauka parte hartzeko nahi hori izan behar, edota aukerarik, ez? Orduan hori ere kontuan hartuta, gauza horiek dira zuk profesional moduan edo ikerlari moduan, erantzun bat emon behar diezun egoerei, ez? Ba, nola egin parte hartu ezin duen pertsona horrek parte hartze, edo bere parte hartzea bermatzeko, ez? Errealitatea imajinatzen zenuen bezalakoa da? Nik pentsa bai eta ez. Egie da, bueno, eske gu ja hasi ginenean, ja pentsatzen hasi ginen, ez? Seguramente hauek ingo guz, ideia batzuk edo horre iritziak, ba, ze normalean ba ezagutzen duzu zure amama, zure aitite, bai, herri iritziak, ba, jakin genuen eukingo genituzkela eta hala izan da, baina, alde bietatik, ez? Esan duten alez gure proiektua doa belaunaldien artekoa eta ikusi dugu zelan, ba, jende nagusia daukan aurreiritziak gazteengan eta aldrebes ere, ez? Jende gaztea, jende nagusiarengan. Orduan hor, nik, bueno, nik ikasi dudana, gauza da ez dala edade kontu bat, ez zenbaki kontu bat, gauza da jendea, ze pertsonak ze kapazidade dekozan eta zer nahi duen egin bere bizitzan, ez? Eta orduen, ba, guk ere nahi duguna da hori, ba, bultzada emotea horreri eta pertsonalak aurrera eramatea. Orduen, asko ikasi dugu alde horretan eta oraindik, geratzen zaiguna. Noski, hastapen hasieran, zaudete bakarrik, eta zure kasuan, Aritz, Bai, hau da ni Haizekin guztiz bat nator, ba, bakoitzari egokitutako eta oinarritutako jarduerak, ba, tamalez, ba, gutxi diala oraindik ere, eta egoitzetan, ba, bereziki jarduera fisikoari dagokionez, ba, oso gutxi burutzen diala, ez? Talde oso handietan burutzen dira, eta ez dira norbanakoari egokitzen, orduan ikusi deuna da, norbanakoari egokituta orduan, ditugula onurak, eta bestela, nahiz eta burutu, ez ditugula, onurak, topatzen, ez? Eta aldiz, gainera, kontrol taldean ikusi dugun bezala, nahiz eta denek jarduera fisikoa burutu, edo burutzeko aukera izan, ze gaur egun egoitza gehienek, eskaintzen duten jarduera bada, ez dela nahikoa menpekotasunari eta hauskortasunari aurre egiteko. Orduan, oso garrantzitsua iruditu zaigu hoi azpimarratzea, ez? Oinarritu behar dula, bakoitzan norbanakoan oinarritutako gauza bat izan behar dula jarduera fisikoa ere bai, ez? Claro, arretaren pertsonalizazioari buruz hitz egiten ari gara atzotik, ze hori baita, Adinberriren, helburuetako bat. Nacho, ¿era como te lo imaginabas? No, ojalá. La verdad es que yo cuando entré, pues venía recién salido de la universidad, recién salido del cascarón, ¿no? Y pues me encontré con un proyecto novedoso, muy, muy técnico, y al principio pues me costó lo suyo. Pero bueno, luego al final acabas, bueno, como a todo en la vida, ¿no? Al final le acabas cogiendo un poco soltura y no, pues al final conseguí, pues, adaptarme bien y luego ves, pues además, como hablábamos, como hablaba Aritz y estamos hablando, ¿no? Lo bueno es que te puedas adaptar, ¿no? Por ejemplo, nuestro exoesqueleto se puede adaptar, está preparado para que se pueda poner dentro de un rango de alturas. De momento, hasta ahora no podemos, no, tenemos un rango un poco limitado. Pero bueno, está pensado para que se pueda poner a la altura perfecta para el paciente, o sea, claro, porque no es lo mismo que me lo ponga yo que se lo ponga otra persona, ¿no? Por tema de altura, tema de peso. Además, cada persona, pues, tiene un componente diferente, pues no puede mover la rodilla del todo, tal. Entonces está pensado para que se pueda regular muy bien, para que se pueda usar en una variedad muy grande de usuarios, ¿no? Y eso yo creo que es una de las cosas que le da más valor a este tipo de aparatos, que además son proyectos novedosos y que si hay suerte, pues en unos años estarán extendidos. Entonces, esa es nuestra misión. Claro, es que todos somos únicas y únicos. Unai. Nik kontrakoa esango dut, ikaskuntza metodo honekin, alderantzizkoa gertatu egin zaigu. Hasieratikan jakin dugu zein izan den errealitatea, hasieratikan egoitza desberdinetara joan gea, zentro desberdinetara, adibidez garaguneak, Elizaraineko pertsonengana joan ginean paseo bat ematea eta hango errealitatea ezagutzera. Hasieratikan beste zuek alde teorikoa igual gehien bat landu dezute unibertsitatean eta zuen ikasketetan, baina guk alde praktikoa eta zaintza alderdia gehiago landu dugula uste dut. Iñaki. Pues yo tengo que decir que por suerte no era lo que me imaginaba, porque cuando uno sale de la carrera y empieza a trabajar en una residencia, puede igual incluso pensar que lo suyo es lo más importante y de repente se topa con una realidad en la que hay distintos profesionales que lo que permiten es que la atención sea integral. No solo atender a la parte psicológica, sino también encajarla dentro de la parte física, la parte de enfermería, la parte médica, la parte de atención, etcétera. Bueno, cuando os he preguntado, galdetu dizuedanean, ez, ba, zergatik sartu zareten hemen, claro, ja kontatu diguzue, ez, ba, nolabait, zein izan den, ba, ze ikasi duzuen, ez, zahartzaroaren inguruan, baina ez dakite zerbait gehiago gehitzeko moduan zaudeten. Ze ikasi duzue zuen esperientziarekin, zahartzearen inguruan? Ba, nik uste ez dakit, zahartzaroa, osea, denak pasako dugun etapa bat dela, eta nik uste bai egin behar duguna, bueno, ni behintzat nere lanian eta sozialki, ba, hoi, osea, azkenean gu nahi dugun, osea, dena pasako gan etapa bat nola den, ba, guk nahiko genuken bezala guri tratatzea, ba, gure bai, ba, berdin egitea, ba, egoten gan pertsonekin, ez? Osea, azkenean dena pasako ga hortikan. En mi caso, bueno, pues quizás romper ciertas creencias que se tienen en torno a la vejez y sobre todo, bueno, pues verla como una etapa en la vida en la que se tiene mucho que aportar y que hay que poner los mecanismos para que cuando una persona sea mayor no solo viva bien, vamos a decir, con más personas mayores, sino que una persona mayor sea una persona importante en su entorno, ¿no? Porque, bueno, pues esto ya lo sabemos todos, ¿no? Vivimos en una sociedad laborocéntrica en la que cuando una persona se jubila, pues pasa de ser don Pepe a Pepito en un salto, ¿no? Entonces, bueno, pues seguir valorando esa etapa de la vida y seguir dándoles un valor, pues como muchos proyectos y muchas iniciativas que hay actualmente lo hacen, ¿no? Y darles voz y yo eso es un poco lo que rescato, ¿no? Porque me acercaba a esa realidad un poco, pues como el que se acerca a un colectivo que se les llama un colectivo de una necesidad especial o como algo que tiene unas necesidades, como un problema, ¿no? Pero lejos de eso, lo que me he encontrado es una mina de riqueza y de ganas que me han entrado, ¿no? A medida que me he ido metiendo en el tema, de seguir profundizando y de seguir valorizando esa etapa de la vida y el aporte que pueden hacer a las generaciones venideras, al conjunto a nosotros mismos, vamos, que creo que tenemos que aprovecharles mucho más de lo que hacemos, empezando por nuestros propios mayores, los de nuestra familia. Bai, pertsona nagusiekin belarri prest egon, ez? Eta hau eurekin aho bizin gaur Euskaraldia hasi dela, okurritu zait nolabait, ba hori egin dezakegula, ez? Bai, eske apur bet, zuk esan dozuna, ez? Egon behar garela, ba, haurikaz eta holan, bai, eske hor nire bai, ikiziotena da, eske askotan, ba, instituzio diferenteak eta proiektu diferenteak hasten garela, ba, jende nagusiarentzat gauzak prestatzen, baina haiei galdetu gabe. Orduen, hor ikusten dut dala oso garrantzitsue haurekin lan egitea, osea, kokreazioa, gaur egun, dabil, bueno, da asko, bueno, famatua edo erabiltzen da asko, baina honetan batez ere, ba, ze lehen esan dutena lez, pertsona bakoitzak gara modu batekoak eta orduan, haiekin, ba, kokreazio hau egitean niretzako oso garrantzitsua izan da, eta da, ba, jakintza gehien ateratzen duzun, momentua, ez? Nik uste dut, eta gero bai ikisi, ba, erronka asko daudela, baina haiekin batera dana posible dela. Eta gero be bai, ba, gure aldetik, ez? Lehen izan duten, aurreiritziak zelan, aldatu ahal doguzan, ze gure gizartea aldatzen dabil, baina oraindik, geratzen zaigu estigma asko nire ustez apurtzeko. Bai, aurreiritzi asko, jausi zaizkizu, Aritz. Bai, nik uste dut baietz. Kanpotikan gaudenok, ba, hirugarren adineko egoitzetatik kanpo gaudenok Oso zaila da bertan ze gertatzen dan eta bertan bizi dutena ezagutzea, ez? Orduan, gu sartu ginenean nik uste dut harrigarria iruditu zitzaigula, barruan zeudenak saiatzen diala, egoitzetan daudenak beraien bakoitzaren bizitza proiektu bat izatea, ez? Ez izatea bakarrik bizitza amaiera bat, baizik eta bertan biziko duten proiektu horretan, beraien nahiak, beraien gustuko dituzten gauzak burutu ahal izateko, behintzat, baliabideak ematea, ez? Eta gure aldetik behintzat, jarduera fisikoaren aldetik hoi iruditu zaigu. Bakoitzak bere bizitza proiektua ematen saiatzen diela egoitzetan, eta ez dala bakarrik muga bat daukan gauza bat, ez? Ez da hirugarren adinean orokortzea da igual gehien bat, baina bai egoitzetan pasatzen dan gauza konkretu bat hori da. Muga ia oso gertu ikusten dutela, eta askotan, mentalidadea edo dala, bueno, lasai, deskantsatu, zure bizitzako azken fasean zaude, deskantsatu hoi esan gabe, baino, azken finean hori, ez? Hori da guk jaso dugun pertzepzioa, baino orain pixkanaka gehiago, sartzen nahi dana da bizitza proiektua. Bakoitzak oraindikan ere, nahiz eta gutxi bizi izan, ahalik eta hobekien bizi ahal izateko, baliabideak ematea. ¿Y cuál ha sido tu aprendizaje, Nacho, sobre el envejecimiento? Yo creo que tiene que ver un poco con lo que han dicho todos, ¿no? Sobre todo ahora, enganchando con lo último que ha dicho Aritz, que la gente, o sea, la gente de edad está, eso, como decía él, ¿no? Pues, en la última etapa, pero bueno, antes, yo creo que, no sé, es percepción mía, antes, pues eso, la gente de edad pues estaba un poco, no quiero decir marginada o así, no estaba como rodeada entre ellos, ¿no? Entonces, yo creo que es un poco, que está muy bien alguien ha comentado lo de romper estigmas, ¿no? De decir, ahora que nosotros vivimos en una sociedad diferente, más avanzada, pues empezamos ya a acercarnos un poco, ¿no? Y eso yo creo que es muy positivo. Yo, desde el punto de vista tecnológico, pues visto el salto tecnológico que ha habido en los últimos años, pues yo creo que es positivo que nos veamos involucrados, que nos veamos influenciados, ¿no? Porque al fin y al cabo, como decía Yara, todos vamos a pasar por la misma etapa, ¿no? Entonces, un típico tópico, ¿no? De decir, haz lo que te gustaría que te hicieran a ti, ¿no? Pues, si podemos estar en una situación y vivir una situación, por lo menos desde el avance tecnológico, hablando desde mi punto de vista, ¿no? En la que podemos aportar mucho y ayudar mucho, pues yo creo que es importante, ¿no? Que nos involucremos, que estemos ahí para ayudar y que vayamos avanzando poco a poco. Unai? Nik uste dut, galdera egingo dut. Nola nahi deun etorkizun batean guri zaintzea? Ez dakit entzuten zaituzten, bai? Bai, bai. A ber, galdera bat ingo dut, a ber, nola nahi deun, etorkizun batean guri zaintzea? Guk hori eman beharko genuke. Gure hoberena eman, gure zaintza aldetikan, sozialki, pertsonalki, pertsona horien zainketan eta beraiekin egote horretan gure hoberena eman beharko genukela erakutsi digute. Zaintza alderditikan batez ere nabil hizketan, eta nik uste pentsatzen jarri behar gala gu adin hortara iriste ganean nola egongo gean eta zer nahi degun adin hortan, pues hori eman beharra. Bai, hain zuzen hori da nire hurrengo galdera, bueno, lehenengo Iñaki ez dakit zerbait kontatu nahi diguzun, zein izan den, zahartzaroaren, inguruan ikasi duzuna, eta gero kontatu ahal badiguzu, ez, nola ikusten duzun zure burua 75 urtekin? Bueno, quizá el mayor aprendizaje que haya podido obtener es que tampoco nos separa tanto de la gente mayor. Si tú a una persona mayor le preguntas qué es lo que quiere, pues te va a decir que quiere estar bien, que quiere seguir haciendo cosas y que quiere estar cerca de los suyos. Yo supongo que eso es lo que cualquier persona quiere en cualquier momento vital. Ese sería quizá el mayor aprendizaje, el apercibirnos de eso. ¿Y cómo me vería yo con 75 años? Pues, hombre, no lo sé, supongo que la visión ideal podría ser pues como la que tuvimos ayer de las personas mayores que se sentaron aquí, ¿no? Con 75 años y con una trayectoria laboral, pues, notable y todavía disfrutando de una jubilación activa en la que todavía se ve que son personas con incidencia dentro de la comunidad y disfrutando de su familia. Ese sería, ¿no?, el yo ideal o el cómo uno se quiere ver dentro de 75 años. La verdad es que Para eso también lo que hace falta es mantener a lo largo de la vida pues unos hábitos saludables y un estilo de vida que te permita llegar a eso, porque el envejecimiento saludable no es como, ¿no?, una casilla en la que de repente saltamos, se supone que es la consecuencia del estilo de vida que hemos ido llevando, ¿no? Bai, eta askotan esan dugu, gauza zailenetariko bat dala geure burua zaintzea. Bai. Hori, atzo horren inguruan ere hitz egin genuen. Eta zuk, Unai, nola ikuste duzu zure burua 75 urtekin? Galdera zaila da. Nola ikusiko naizen 75 urtekin, espero osasuntsu eta holako erresidentzia batian baldin banao, etorkizuna eraikitzen proiektu baten barruan baldin banao, espero dut jarraitzia eta aurrera pauso asko ematea, gizartearen alderdi honetan. Komunitatea oso garrantzitsua da eta espero dut hortan murgilduta egotea eta zaintza alderdikan espero asko aurreratzea. Zuk, Nacho? Bueno, pues, como decía Unai, pues la pregunta es complicada, ¿no? Pero, porque, bueno, a nosotros nos pilla todavía un poco lejos, pero yo creo que precisamente hay que, por eso, porque nos pilla lejos, es cuando nos tenemos que hacer la pregunta, ¿no? Pues yo, sinceramente, me veo, espero, con una buena salud, y haciendo cosas con intereses, pues aprendiendo, leyendo, siempre sin querer parar, queriendo hacer cosas. Y bueno, pues que el desarrollo tecnológico que comentaba antes, que estamos viendo en estos últimos tiempos, pues que acompañe a ese envejecimiento nuestro y que esté siempre a nuestro lado para avanzar juntos y mejorar como personas y como sociedad. Aritz, nola ikusten duzu zure burua 75 urtekin? Bai, pentsatu nahi dut nahiko aktibo eta bizitza osasuntsu batekin, baina, ikusi beharko da baita ere nola aurre egiten diogun, etortzen dien berrikuntzei. Gaur egun, erronka nagusienetariko bat nik uste dut hirugarren adineko pertsonetan teknologia dala, ez? Nola egokitzen garen hain azkar, ematen dien aurrera pauso horiei guri zaila egiten zaigu eta, hirugarren adinekoei oraindik ere gehiago. Orduan, hemendikan 30, 40, 50 urtetara, auskalo ze berrikuntza topatzen ditugun eta horiei aurre egiten, ni pentsatu nahi dut, oain bezala edo antzera, gauza berritzaileak, bilatuz eta gauzak ikasten, jarraituz, biziko naizela, ez? Pentsatu nahi dut. Haize? Eske apur bat, zu zoan zen lekutik, nitzako, galdera, zelan guroten egon, 75 urtegaz, ez? Ba, hori aktiboa edo, gerra emoten ondio, ez? Ondio gauzak sortzean eta beti ikasten, ez? Bea, nitzako bai galdera da, ze nolako gizartea, nahi dugu hauekin gu 75 urte dekoguzanean, ez? Nitzako hori da galdera garrantzitsuena eta teknologiatik, berrikuntzatik zer agertuko dan, nola adaptatuko garen, gero be bai, zelan egongo dan gure lurra, zelan egongo dan gure gizartea, ze azkenean nitzako joan behar gara apurke-apurke, sortzean gizarte bat, dala, adin guztien edo pertsona guztientzako, ez? Orduan nitzako hori da gehiago erronka bestea baino. Eta zuk, Martin? Bueno, yo después de la ola de optimismo que nos trae la Silver Economy, voy a ser un poquito más crudo que mis compañeros y voy a decir que si seguimos aplicando políticas neoliberales, me veo complementando mi pensión, barriendo las calles o con un mini job, como ocurre en las economías más avanzadas de este planeta, como son, Estados Unidos o Japón, ¿no? Donde las personas mayores tienen que trabajar en trabajos altamente precarios para poder sobrevivir, ¿no? Entonces, cuestionaría un poco, bueno, no cuestionaría, mostraría la otra cara de la moneda de ese crecimiento demográfico del envejecimiento, que sin duda ofrece una parte que puede ser la oportunidad económica, porque es donde se acumula el capital y es donde más personas va a haber, pero también es donde más pobreza va a haber. Entonces, creo que si pensamos en el envejecimiento, desde la academia y desde la política, deberíamos de pensar en esa parte de la gente que va a ser mayor y pobre, porque de los que van a ser mayores y ricos ya se va a preocupar el mercado. Jara, bai. Eta zuk, ze etorkizun proiekzio egiten duzu zure buruaren? Ez dakit, ni egia esan nahi imaginatzen ni bain 75 urtekin, baino bai nahiko nukena da, ba, hain sinplea den norberak beren nahiak betetzen da ni nire erabakiak hartzen behintzat gai izatea eta errespetatzea hoi, ez? Eta zer nahiko zenuke aldatu? Bueno, Martinek ja bere zertzeladak eman dizkigu, guztiok ondo bizi ahal izateko, ez? Hemen beldurra dago, edo beldurretako bat da, ez gizakien arteko ezberdintasunak areagotzen joatea, ez? Nik uste, aldatu beharko litzakena, ez dakit, bueno, nik eduki duten esperientziatikan esango dut, gizarte zean, nik uste norbera zentratzea, ez? Osea, norbera eta pertsonan zentratzea, eta ez kolektiboan edo dauden egoeran, nik uste garrantzitsuena hori dela, pertsona eta bere beharrak ongi asetzea eta bere nahiak betetzea, ez generalizatua izatea. Baina, bueno, honetarako esfortzu, giza esfortzu, bueno, atzo egon ginen, hizketan, ez, ba, gizarte mailako itun berri bat edo pakto berri bat, behar dugula, gau, dirua ere, diru asko behar dala honetarako, bueno, ba, zuk nola ikusten duzu haize edo ze hausnarketa, egiten duzu, ez? Ze aldatu nahiko zenuke? Vale, yo creo que voy a ir un poco por lo que estaba comentando él, ¿no? Yo creo que al final, y mi cambio en la sociedad iba un poco también por la parte de las personas, pero también por la parte de quien nos está supuestamente dirigiendo, ¿no? De todos esos gobiernos, las políticas que se están creando, que para mí yo creo que no están centradas en lo que tienen que estar centradas, porque en lugar de no sé, apoyar las iniciativas que realmente están en ayuda de la sociedad y de las personas, están yéndose los unos contra los otros, ¿no? Cuando realmente, y vuelvo a la co-creación que hablaba antes, la sociedad tiene que ir hacia la cooperación y la co-creación, porque si no, va a ser imposible. Ya estamos viendo todo lo que está pasando en la sociedad, ya no solo con el envejecimiento, sino en general. Y yo creo que en ese sentido, las políticas y, bueno, la sociedad en general tiene que tener muchos cambios. Bai, egoak alde batera uztea, igual, Aritz, zuk nola ikusten duzu? Egoak alde batera uztea. Bai, bueno, nola edo ze aldatu nahiko zenuke, ez? Ba, guztion ongizaterako, zea, gizarte bat, eduki dezagun, 75 urte edukiko dituzunean. Hombre, nik, nere aldera joko dut pixka bat, ez? Jarduera fisikoaren aldera, ze nik uste dut, gakoa hori dala, ez? Gu bizitza osasuntsu bat izateko, guk aktiboak izan behar gea eta bizi ohitura osasuntsu batzuk jarraitu behar ditugu. Eta alde horretatik, ariketa fisikoa edo jarduera fisikoa nik uste dut, behar beharrezkoa dala. Eta orain arte, hirugarren adineko pertsonetan, oso galduta zegon, ez? Eta lehen aipatu duten bezala, gehien bat, hirugarren adineko pertsonetan mezua zala deskantsatzea eta lasai egotea, ez? Eta orain hori dena aldatzen ari dala, ez? Orain da, ahalik eta aktiboenen izatea, ahalik eta gehien ibili behar da, ahalik eta gehien ariketa fisikoa burutu behar da, eta hor pixka bat, gomendio orokor horiek egonkortu arte, kosta egingo dala, eta gizartearen, burua edo pentsatzeko modua baita ere aldatu egin behar dula, ez? Eta alde horretatik baita ere, politika sozialak, ez? Pixkanaka ari gera bultzatzen, hirugarren adineko pertsonetan, gehiago ibiltzea, eta hori ikusi da, onura, oso azpimarragarriak lortzen direla hirugarren adineko pertsonetan, baina zer gertatzen da indar ariketekin? Asko, asko, asko ikertzen ari den gauza bada, eta gutxi egiten ari geana, ez? Batik bat guk behintzat, egoitzetan ikusi duguna da, indarra ez dala apenas lantzen, ez? Eta dala, menpekotasunari eta hauskortasunari, aurre egiteko interbentziorik garrantzitsuena eta eraginkorrena. Orduan, nik uste dut bakoitzak bere buruari galdera egin behar diola, zer egiten ari naiz nere bizi ohitura osasuntsuak mantendu ahal izateko, ez? Nahikoa da ibiltzea, nahikoa da medikuak esaten dizkiden ibilaldiak burutzea, jo, ikusten egiana da ez dala nahikoa, ez? Ze geroz eta jende gehiago daukagu egoitzetan, geroz eta jende gehiago daukagu egoitzetan menpekotasun handiagoarekin eta bizitza esperantza horretan Geroz eta urte gehiago egiten ari gea menpekotasunarekin, ez? Kongresu honetan ikusi dugun bezala. Eta zer egiten ari gea horrei aurre egiteko? Ibilaldiak, nik uste dut ez diala nahikoak, eta hoi etorkizunean eta espero dut, epe laburrean, pixka bat indar ariketen saioak edo, jungo diala sartzen gure egunerokotasunean. Claro, ibilaldi horiek, parte bat dia, ez? Hori da. Baina, horretarako gaude, ez? Guztion artean ekosistema bat sortzen. Nacho, desde tu visión del envejecimiento, zer aldatuko zenuke? Hasta ahora se han mencionado en varios momentos a los políticos, que también es verdad que tienen que ayudar un poco en ese aspecto, ¿no? Pero yo creo que además de los políticos deberíamos plantearnos cada uno nosotros mismos en qué podemos aportar, ¿no? Pues en mi caso, el proyecto en el que he estado trabajando, pero bueno, ya se empieza a ver que hay empresas que empiezan a dedicar cosas a temas sociales, a temas de ayuda, a colectivos igual un poco más desfavorecidos. Y yo creo que eso es positivo. Yo creo que ese tipo de cosas son las que se tendrían que incentivar, ya sea de parte del gobierno o de los políticos, ¿no? Como hemos comentado antes, o de parte de las propias empresas, ¿no? Hay empresas gigantescas, enormes, con unos beneficios enormes que igual se podrían dedicar más a este tipo de cosas, ¿no? Yo lo veo desde el punto de vista de una empresa, claro, que es donde estoy trabajando, ¿no? Entonces digo, pues si esas cosas se llevaran a cabo, jo, sería un puntazo, ¿no? Por decirlo de forma un poco coloquial, ¿no? Una cosa muy positiva, que habría que incentivar. No solo dejarles el marrón a los políticos, ¿no? Sino nosotros mismos pensar, yo personalmente ahora mismo, en qué puedo aportar, en qué puedo ayudar, ¿no? Y bueno, yo creo que eso es una cosa que, siendo tantos como somos, ¿no? Pues es una cosa que a nada que cada uno pongamos un granito de arena, pues al final tendremos una playa, ¿no? Bueno, eske hain zuzen, etorkizuna eraikiz ekimenak planteatzen duena da gobernantza eredu berri bat, ez? Eta gutako bakoitzak, ardura izatea, ez? Etorkizun hobeago bat, guztiontzat hobea den, etorkizun bat, eraiki ahal izateko. Unai, zuk zer aldatuko zenuke? Nik pertsonalki gizartearen pentsaera aldatuko nuke, banakotasun hori apurtzea, orain geroz eta gehiago pentsatzea banakoan, bakoitzak bere gauza ditu eta bakoitza bera da, eta hortan pentsatzea, nik hori apurtu nahiko nuke, eta kolektiboan berriz ere pentsatzea, komunitatean. Gizarte osasuntsu bat izatea, komunitatea sortuz. eta horren bidez denak elkarrekin, danak batera, etorkizun hobe bat edukiz. Eta zuk, Iñaki? Pues, hombre, lo que yo cambiaría o lo que está cambiando, lo que hace falta redefinir, yo entiendo, es el pacto social, el pacto intergeneracional. Si nos encontramos con una realidad en que cada vez va a haber más personas mayores y las personas jóvenes, bueno, es bastante evidente que han sido los mayores perdedores de la crisis, ¿no? Las personas jóvenes, por las condiciones laborales que tienen. El otro día leí que el nivel adquisitivo de esta generación es el mismo que el que tenía la generación anterior. Es decir, que no había aumentado, sin embargo el precio de la vida aumenta, ¿no? Entonces, ese tipo de cosas hay que cambiarlas, hay que cambiar también, o está cambiando el modelo de cuidados también, ya no es que unas generaciones cuiden de otras, quizá lo que deberíamos hacer es que las generaciones más jóvenes trabajen para que se cuide mejor de las generaciones más mayores, ¿no? O de las personas que necesitan de esos cuidados, y de alguna manera incorporar a la juventud a un sector de trabajo, a un mercado laboral, haciéndoselo atractivo también a través de la innovación, a través de nuevos modelos de atención, etcétera. Bueno, zuek oso motibatuta zaudete, baina, claro, eta oso itxaropentsua da, ez? Horrelako gazteria ikustea, baina zuek ordezkariak zarete nolabait, gazteria zuek bezain motibatuta ikusten duzue. Ez duzue zertan guztiek erantzun behar, ze, baina guztientzako galdera bat da, nork erantzun nahiko luke hau? Pentsaeran lehen esan dut, banakotasun hortan zentratzen geala eta horrekin jarraitzeko, esango nuke oraingo gazteria hortan pentsatzen duela. Bere buruan bakarrikan pentsatzen due eta, gerokoak ez dut, hortan ez dute pentsatzen. Orduan, gero ez etorriko, pues etorriko dena. Baina lehenengo zaindu behar dugu, gero guk hori jasotzeko. Eta Etorkizun hobeago bat. Denbora guztian etorkizunarekin gaude, hori dala gakoa. Guk ematen duguna gero jasotzeko. Bueno, ba, ea zuen motivazio horrekin bozgorailu lan ederra egiten duzuen gizarte osoarentzat, eskerrik asko zuen ereduarengatik. Eta mila esker gure astean izateagatik.